SOSDEIAKen aplikazioa konfiguratzea erreza da. Lehenik eta behin aplikazioa aktibatu behar da. Hau, goian eskuinean dagoen ikonoa ukitzean lortzen da. Aplikazioak SMS bat bidaliko du gure smartphonera. Ondoren, aukera batzuk agertuko dira. Besteak beste, datu medikoak, beste pertsona bati abisatu, larrialdia konfiguratu eta zure datuak. Zure datuak ikonoan jaioteguna betetzeko lehenengo urtea, gero hilabetea eta azkenik eguna klikatu behar dira. Gainerako aukeren bidez, larrialdietako zerbitzuei informazio garrantzitsua, adibidez, datu medikoak eta pertsonalak eman ahal izango dizkiegu. Doiketak ikonoan harremanetan jartzeko hizkuntza aukeratu dezakegu, euskara, gaztelania edo ingelesa. SOSDEIAKen aplikazioa erabiltzeak gure segurtasunean laguntzen du. GPS-ak deiaren kokapenaren bidez, erabiltzailearen geolokalizazioa eta larrialdia non gertatzen den jakitea erraztuko du. Pantaila nagusian bat birekin harremanetan jartzeko bi aukera daude. Lehenak, goiko partean dagoenak, telefonoz hitz egitea ahalbidetzen du. Bigarren aukerak, pantailaren behean dagoenak, larrialdi mota zehaztea ahalbidetzen du, ahotsik gabe. SOSDEIAKen aplikazioan 4 larrialdi mota daude. Istripuak, sua, larrialdi medikuak eta larrialdi polizialak. Aukera hauetako bakoitzak, aldi berean, kasuistika desberdinak dauzka. Edozein izan da ere arazoa, larrialdi zehatza, SOSDEIAK koordinazio zentrora, jakinarazi ahal izango dugu erraz eta beti ere gure kokapena zehatza GPS-aren bidez jakingo delarik. Hemendik aurrera, larrialdietako koordinazio zentroarekin chat bat hasiko da, eta larrialdia ondo artatzeko ezinbesteko datuak galdetuko dizkigute. Larrialdia pertsonalizatzeko bi aukera daude. Lehena, goian eskuinean dagoen ikonoan klikatzean, eta bigarrena, pantailaren beheko partean larrialdi pertsonalizatua klikatzen. Bi kasuetan, aukeratutako larrialdia pantaila nagusian ezartu ahal izango dugu. Eskura ezazu SOSDEIAKen aplikazioa. Zure larrialdietako kita zure aldean.